Seré breve y trataré también de ser muy claro. ¡Está Quillo! ¡Quillo! Hori azkartasuna daramana Sánchez presidenteak zein izango ote ditu buruan San Ferminak? Gora San Fermin! Kanpaina egun horretan hasiko delako edota akaso 18 de julio edo Frankoren altxamendua bezalako eskuinaren oldarraldiren bat gerturatzea, akaso? Gauzak honela reakzioak heldu dira. Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece. Ez dago bakarra izan, kazetari batzuk, bekadunak alperrak direla esan bai, baina lako erreakzioak izan dituzte, baina etorri dena hauxe izan da, eta politikoki eragin zuzena izango duna hemen Euskal Herrian. Pongo desde ya los votos de mi partido al servicio del constitucionalismo para retirar a Bildu cualquier posibilidad de gobierno. Ikusten duzue estatuko hauteskundeak udal eta foru edota gure parlamentuetako hauteskundeak erabat fusionatuta daudela. Akaso beste hauteskunde hitzordu bat jartzea izan daiteke aterabidea? Behin hauteseskolak martxan jarrita, uztailaren bukaera alderako referendum bat, behin hasita gauzak dauden bezala, akaso ez bai gaituzte bertan nahi alfombra gorria Euskaldunak, etorkizuna askera bakitzeko, segi dezagun amesten, argi, Manu Txao etortzeko dela Euskal Herrira, baina sarrerak agortu dira. Sea lo que sea, próxima estación, esperanza. Próxima estación, esperanza. Se fue Salamanca. Maialen Mazonen sendiak mezu argia igorri nahi izan du eta halako krimen matxista larria burutu duena dela erantzule bakarra, hori argi utzi nahi izan dute, baina eztabaidarik ez da falta izan. Hauteskunde kanpainaren amaiera egunan bertan, egun ona, emaitza onak edota balorazio egiten ari ziren alderdi gehienak eta bin bitartean gertara lazgarri hau indarkeria matxistaren erpin hau beste behin ere agerian geratu baizitzaigun. Baina izue, aktualitatea sare sozialetatik bintza segitzea nahiko nekeza da, unean une aldaketak datozkigulako eta are gehiago hainbeste udal gobernu eta foru gobernu berri osatze bidean ditugun honetan eta lehia hain estua den unean. Baina izue, txapelduna Pedro Sánchez, Espainiako presidentea izan da, bere iragarpena eginez, ordu batzuk besterik ez ditu behar izan, aurrez pentsatzen dugu prest zuen auskalo zenbagarren plana, baina abian jartzeko, eta bat baina gehiago bintzat itxuraz sorpresaz harrapatu ote du, garbi dagoena da, eta hainbat kazetarik eta baita sare sozialetako influencer, komunikatzailek, karne krudaren adibidea duzu bertan, zer ote da? Genialtasuna edo bere buruaz beste egiteko ariketa bat, Sánchez presidenteak aurrean hartu duen hori. Garbi dagoena da, urrengo 6 hilabeteak latzak zetozkiola, une honetan, Moncloan buru den hautagai eta mandatariari, eta akaso eskuinari, eta batez ere eskuin muturrari, aukerak edo epeak murriztu izan nahi dizkiela zeren aizue. Kanpaina eten alda inongo momentutan, hamarkada luze guzti hauetan, oroar politika gintza hain biziri dagoen garai guztiotan. Gauzak honela, zer gehiago, gaur zer pasada, zerrendari tira egiten hasietan, entzun duzu Feijóok zer esan duen? Sánchezen erreakzioa edota publiko egitea azkarra izan bazen, ordu gutxitako kontua izan da, Feijóok dagoeneko jakinarazi duena.
Por supuesto, esto significa afrontar una de las realidades que el resultado del domingo ha puesto sobre la mesa. Y voy a ser muy claro. Gogoratuko dizuegu, independentismoaren aurkako kanpaina latza eta gogorra burututa, Espainiar estatuan Alderdi Popularrari emaitza onak eman dizkiola, aldiz, baina Euskal Herriak bestelako kolorea du eta aldea nabarmena da, hauteskundetako emaitza horiek ikusita. Zein izango da beraz, honezkero, Carlos Iturbaitzek kanpaina guztian zehar argi esan digun arren, Feijóo jaunak Madrildik berretsi duna. Pongo desde ya los votos de mi partido al servicio del constitucionalismo para retirar a Bildu cualquier posibilidad de gobierno. Eta gora honetan zer egingo dute du Ezkerrak, Suma delako alderdi mugimenduak Yolanda Díaz presidente nahi du, hori dagoeneko argi esana dute, eta ikusteke Ezkerreko alderdien artean adostasunik ote den Podemos alderdiarekin azken asteetan gatazka benetan gordina bizi izan duelako Díaz andereak. Gauzak honela, zein izango ote da Podemosek hartuko duen bidea? Gaur egun ez sare sozialetan denetik aurki daiteke, eta argi Pablo Iglesiasek zuzentzen duen labase saiora joatea besterik ez duzue, askotan prentsaurrekoetan iragarriko duten hori aurrez nolabait usaindu, jakin edota iturri fidagarritik zuzenan jasotzeko. Buena pasada. Entonces, alianza amplia, unidad, como ha dicho Pepe Mujica, referente del Frente Amplio, a veces hay que abrazarse con culebras. Nos quedamos con esa frase. Eso va a ser un meme. En fin. Ez dakigu meme kontua izango ote den, baina Pepe Mujicaren esaldi hori nolabait ekarriaz, argi uzten dute, labase bezalako saio honetan, Frente Amplio delako hori osatzeko, akaso gogoko edo aurkari izan dezakezuna ere besarkatzeko beharra egon badagoela, beti ere eskuina eta oligarkia gobernutik kentzeko. Aizue, baina Euskaldunok zer iritzi dugu? Zein ez genuken nahi agintean? Ze behin bozketak bukatuta, askotan norberak emandako boto horren ordezkari politikoek bestelako erabakiak har ditzakete. Alegia, baten batek boto abertzalea emanda ere, eta inolaz ere nahi ez luken gobernukide edo eta bestelako alderdi politiko baten alde egin dezake, dagoeneko botoa eman ondoren. Non geratuko ote da hor hiritarron erabakitze eskubidea, zilegi ote da alderdiek ondoren aurrez argi esan gabe esate baterako Alderdi Popularra bezalako indar unionista baten babesa jasotzea, hori ikusiko datozen egunotan, baina saltsa ederra dago, besteak beste Gipuzkoa, Gasteiz, Iruñea, Nafarroa, zer nolako egoeraren aurren egongo gara, tartean uztailaren 23a eguna, baina zer diote hiritarrek, hori jakin nahi dugu, zer eskatzen du hiriak. Eta ze alderdi ezenuken inondik inora garaile izatea foro hauteskundetan? Vox. Bueno, Vox, ni de broma, no, Vox nada, cero. Bai, Vox, adibidez. Vox, edo PNV. PP edo Vox. Inoz bez, Voxek noski ezetz, eta ez Alderdi Popularrak, ez Alderdi Sozialistak. Inoiz ez estremuak, hori ez. Bostaket, inondik inora, esan izango Vox, baina izango da PNV. Eta ez dut nahi, baina bueno. Vox. Vox, bai, biak uste dugu. EAJak ez gustatzen, baina badakite boterea daukala. Bueno, daude pilo bat, ezta? Bueno, Euskal Herrian, bizigarren PNV adibidez, eta bueno, PNV, PP, Vox, no? Azken finean daude, bueno, gauza bera edo norabide berean, ezta? Doaz, orduan, vamos, impresentableak. Vox edo PP edo horrelakoak. Eta galdera oraindik ere gehiago komplikatuko bagenu, Voxekin adosteko prest den alderdi baten babesa jasotzare zilegia ote da? Zure hautaketa politikoak hauteskunde hauetan egin duzun autu horrek hori bermatu aldizu, hori ere galdera interesgarria, eta izue, kalean ere
jasoko duguna kolpez-kolpeko antenatik eta albistegi zerbitzu honetan. Tira, ezue, sare sozialen berri gehiago izan nahi duzue? Baietz erantzun, ze beste aukerarik ez daukazue. Zer nolako analisiak bilatzen ditugu gaur egun? Eta emakume hozkok egindako analisiak badute bere esan dezagun puntua eta ekarpen gehigarria, ez da? Normalki gure iritzia ez delako bezala aintzat hartzen edota ez duelako erreflejurik izaten sareetan. Espainiako eskuin muturraren loraldi hau, arrotze hau, Ayuso bera entzun ahal izan duzue, azken egunotan zer nolako gauzak esatera heldu den, aldaketa klimatikoa ere benetan ziklo kontua dela, urtaro kontua dela ere esatera iritsi da, eta oso hizkera nola esan traketxare erabiltzera heldu dira buruzagi eskuindarrak. Herrialde hainbatetan hartutako ohiturak dira horiek, Trump bera baduzue horren adibide, baina Espainiar estiloak badu bere ikutu propioa eta Espainiarrei eurei ere ez zaie gustatzen. Isabel Díaz Ayuso, querida, afirmó en la Asamblea de Madrid que el cambio climático, pues nada, esos son ciclos y que por tanto pues no se puede ir contra la evidencia científica, que como son ciclos, pues proponía una medida, atención, que es llevar la naturaleza y salud a todos los vecinos y a familias y que lo íbamos a hacer pues de esta manera. Tú en tu piso ratonera de 35 metros cuadrados interior, pues te anima a que pongas una planta por balcón. Fíjate, resuelto, activista por el cambio climático. Pero aliantzara egin beharko nuke, akaso kazetari hauekin oso ondo adierazi dute zer nolako mezu gezurtia den eskuinak jaurtitzen duena, baina zoritxarrez askok irensten duena, naiz eta gero ondorioak larrua zalean zuzenean pairatu. Luego da igual, pero luego da exactamente igual. Ven esta gilipollez de las plantas o otras muchas, o lo que dijo el otro día con un canutazo que fue como, mira, da igual, que le hicieron una pregunta y dijo, mira, da igual, es que no me molesto ni en contestarte. Es como, que no eres una colega de... Hizkuntza traketxa eta gezurren sare sozialen baratza erraldoi bat, baina izue argi, ze hemen nolabaiteko filtro bat jarri ezean edozein mezu irits daiteke etxe barruraino. Eres una representante pública, pero la peña, o la peña despolitizada, o cierto tipo de peña, ve esto y dice, me siento conectado, eres como yo. Como diría mi abuela, un genario en el balcón. Eres demasiado humana. I per tant jo crec que és una obligació de les forces progressistes i crec que és el que nosaltres hem de fer amb tota la transparència que ens caracteritza a partir de demà mateix, interpel·lar Esquerra Republicana, el Partit Socialista, per seure a parlar i veure si aquesta majoria de 24 regidors i regidores podria tenir alguna expressió de govern. Això s'ha de fer. Kataluniako metropolia galtzear baita ezkerreko alderdien eskutik ikusteke herrialde katalanetan ere zer nolako garapena izango duen, baina estatu mailako hauteskunde kanpainak ziur oraindik ere eragin zuzena izango duela baita hiriburu gauetako gobernu pisuzko hauek hautatzerako orduan. Baina hauteskunde kanpainan eskuinak erabilitako hainbat kanal aztertu nahi izan ditugu eta kolauren adibideak jarri dizuegu, besteak beste, Katalunian, Bartzelonan bertan ere, poliziaren hainbat sindikatu edo sektorek eskuin muturrarekin zerikusi zuzena dutenak irudiak ikusi besterik ez duzuelako, ada kolauren aurkako kanpaina zuzena egin dute. Ikusi. Os pido, por favor, educación. Nosotros no somos los malos, no somos los violentos, no tenemos hachas. Estamos aquí para colaborar con la policía. Sois un movimiento social. Vamos a ir caminando para allá. Vale, vámonos. Colaos, vete ya. Ikus dezakezu gainera pankarta horietan ACAF bezalako siglak irakur daitezkeela, besteak beste polizia oro laguna dela adierazi nahian, bestelako lelo bati aurka eginez, ACAF lelo ezagunari nolabaiteko auspoa eman nahian eta bestelako mugimenduei aurka eginez. Baina kasu honetan, kolauren aurkako hautagai honen aurkako kanpaina zuzena egin nahi izan dute, eta lotura bilatu dugu besteak beste futbol munduan izan diren bestelako ospakizunekin, baina kasu honetan ere eskuin muturrarekin harreman zuzena duten ospakizunak izan dira. Goazen Granadara, zehentzun Ayusok berak erabilitako leloa dela
bertan zalegoak bereskuratu edo errepikatzen duena. Ez da hastekoa kanpaina honetan eta kontzeptuaren erabilera zer norainokoa izan den, baita euskal presoen inguruko auzia bera ere nola ekarri duten lehen lerrora Aznar presidenteak berak esate baterako. Baina Granadaren adibidea ekarri dizuegu, ez baita hastekoa, hau gertatzen den klub berean, besteak beste, Unai Etxebarria, euskal futbolaria, zigortura egin zutela, besteak beste, Altsasuko gaztekin elkartasuna adierazteagatik. Agerikoa da, futbol klub hauetan eta oro har Espainiako ligan eskuinak zer nolako indarra duen edo eskuinarekin zerikusia duten korporazio edo botere ekonomikoek zer nolako indarra duten eta politikarekin zer nolako harremana. Zentzu horretan, ekarri nahi izan dizuegu esate baterako, asteburuan izan den beste gertakari lazgarria izan ere, eskuin muturreko eraso baten ondorioz, Donostiako hiritar bat larri geratu da, oso larri jasandako erasoaren ondorioz. Edo nola ere, hainbeste albiste, irudi, gertakari, sare sozialak honezkero zabale geratzen zaizkigu, baitagunaren bilduma egiteko ere, baina nola baiteko azterketa bat edo analisi bat egin ahal izateko horretan diharduten kazetarien ere jotzen dugu. YouTube kanalean halako saio ezberdinak aurkituko dituzu eta kasu honetan Fonsi Loaiza ikerlari, kazetari ikerlariaren gana jo dugu. Izan ere, nabaria da eta berak publikatu berri duen liburuan halaxe ikertu du eta baita plazaratu ere, Real Madrid bezalako klub pisuzko batek eta bere buruak izan dezaketen eragina Espainiako hauteskundeetan eta horretan besteak beste Viniciusek jasandako irain arrazisten erabilera politikoa eskuinera eramaten du Valentziara eta trampolinean jauzi egin da Moncloaraino. Entzun segidan. Que la plaza clave en este país ahora mismo es Valencia. Si el PP gana Valencia, acabará ganando Moncloa. Y curiosamente, al que más atacó García Ferreras fue a un candidato del Partido Socialista que se lo llevó y le hizo, añicos en televisión. ¿A usted le parece muy grave? Le pregunto, ¿le parece muy grave que Vinicius diga a segunda, después de haber escuchado negro de mierda, puto mono, muérete? ¿Y lo que le parece grave a usted es que él reaccionó diciendo a segunda? No. ¿Eso es lo que le parece a usted grave? No, yo creo... No tergiversemos. A mí me parece... No, yo no tergiverso nada. El que está manipulando es usted cuando dice aquí que eso no es lo que ocurre con Vinicius. Y usted ayer en la televisión debió escuchar lo que debió escuchar. Y no fueron 4 ni 40, fueron más. Y usted lo sabe. Le perjudicó mucho esa intervención al candidato del Partido Socialista. Para que usted sea tu Euskadi. ¡Gora San Fermín! ¡Eta Quillo! ¡Quillo! Zer alderdi politiko izan da gehien entzun duzuna 2023ko hauteskunde hauetan? EH Bildu. Uste dut EH Bildu. Edo Euskal Herria Bildu edo EJPNV, hemen Euskadin. Ezakit, EH Bildu? PP. PSOE. Egia esan da, Davideak ez ditut asko entzun, baina nik uste dut PSOE igual. Gehien, el PNV, evidentemente. Nik EJPNV, da gaixen entzutena. PNV. Bastaket. Bota PNV. Zer? PNV, EH Bildu, PSE eta Alderdi Popularra. EH Bildu. Nik uste dut PNV, PSOE eta EH Bildu. Eta, Vox ere entzun dugu, Vox. Vox eta PP igual. Batez ere EH Bilduari buruz, bai? Egia esan da, ideiaik ez deko telebistarik, ez dute irrati askotan entzuten, así que zentzu horretan nahiko librea naiz. Eta Quillo! Quillo! Baina botua zein eman, nondi jaso, hau eta beste, edo nola ere,
nondik jasotzen dugu informazioa? Non hitz egiten dugu politikaz? Ze akaso sare sozialak ez dira guztie izango? Zeintzuk dira geure ohiturak hauei buruz ere galdetu dizuegu eta zuek eskuzabal erantzun gainera. 2023ko hauteskunde hauetan bozkatzeko nondik informatu zara? Bueno, interneten edo alderdi horren programa politikoa irakurtzen edo, bueno, bebai joaten mitin batera. Familiatik. Zaiatu naz irakurtzen, baina badakit denbora guztian dauze mentirak esaten eta eternaz fidatzen, beraz, familia kontatu egitena, eta hori. Familiaren bidez bai. Telebistan edo irratian. Telebistan gehien bat. Bueno, aita eta ama. Bueno, egia esan da, etorri zaizkitea dan hori programetatik eta... Ni azken nire komunikabide normaletatik, gero belagunekin zoze hartzen eta ez da bai jozu edo alkar iritzisek edo banatzen doz, baina normalien bai. Kaletik edo gurasotatik eta telebistan. Nik dekodaz nire ideia propioak eta gero entrevistak bai ikusi dodazi telebizioan. Baina nire ideia badekotez. Egunkarietan, interneten eta telebistan. Leku guztietatik. Ez gara informatu. Pues, bueno, nire kasuan bebai, militantzaren inguruan, batez ere, bai, sare sozialetan bebai, baina batez ere hori kalietan, kanpainetan, auzoetan, bai. Los comicios se celebrarán el domingo 23 de julio, de acuerdo con los plazos que establece. ¡Eta Quillo! ¡Quillo! Irakurri egingo dut, pentsa ez dezazuen asmatzen ari natzaizuela, Zu eta Gar euskarazko izena duen Lehen planeta eta izarra. Hau, dagoeneko jakingo zenuten, baina azpi titularra da EITBek jartzen duena eta hauxe da irakurriko dizudana, izan ere, Nazioarteko Astronomia Batasunak Euskal Herriko Unibertsitate Publikoaren proposamena onartu du, eta izue, historian lehen aldiz, planeta batek eta bere izarrak euskarazko izena izango dute. Euskarazko izena izango dute, uste dut, motz geratu zaiela, garapen bat emango nioke nik neuk behintzat, baina tira, hori beste umaterako utziko dugu edo ez. Baina zeinen ondo datorren batzutan, espaziora, kosmosari begira jartzea, eta akaso, eguneroko gauza txiki horiek ez dutela halako pisurik jabetu, eta fisika kuantikoari eskutik heldu, eta egaz egitea, argi urteak baliatuz, ez naiz gehiago luzatuko txapamaten ari natzaizuelako, baina horixe, goazen espaziora, eta hor goran izango dituzuen, nahi izan ezkero tarteka, Zu eta Gar. Exoplaneta bati Zu eta izar bati Gar izena jarriko dizkiete EHUko talde batek proposatuta. Lehenbiziko aldia da planeta batek eta bere izarrak euskarazko izenak dituztela. Nazioarteko Astronomia Elkarteak izar edo planeta izenak jartzeko aukera zabali zuen 2022an. Azken deialdi honetan 20 izar planeta sistema izendatu dituzte eta hizkuntza gutxituek lehentasuna izan dute. Hori dela eta Euskal Herriko Unibertsitateko Zientzia Planetarioen taldeko kideek Gliese 486 izarrari Gar eta bere inguruko Gliese 486 B exoplanetari Zu izenak emateko proposamena egin zuten. Estatuko fasea gainditu ondoren nazioartekora pasatu zen, eta orain Nazioarteko Astronomia Batasuna jakinarazi berri du izar eta planeta horiek Gar eta Zu izenak eramango dituztela. Aukeratutako izenak Suarekin erlazionatuta daude, izarraren eta exoplanetaren temperatura altuak direla eta. Izarra lurretik 26 argi urtetara dagoen nano gorri bada, eta bere gainazal temperatura 3000 gradu zentigrado ingurukoa da. Gar izan da izarrarentzat aukeratutako izena, gori-gori dagoen gasezko bola baita. Exoplaneta berriz superlur bero bada, eta izarraren inguruan duen biraketa oso hurbil eta azkarra da. Planetak egun eta erdien soilik osatzen du bira. Orbita txiki horrek 430 gradu zentigrado inguruko oreka temperaturara darama. Temperatura horrek exoplaneta bizigarri izatea ekiditen du, eta hortik beretzat proposatutako izena, Zu.
Oroar astronomian oso ohikoa den lan egiteko moduaz ere hitz egiten duen euskal esamolde indartsua ere bada. Su eta gar. Próxima estación, Esperanza. Próxima estación, Esperanza. Se fuerza la máquina. Azenolako oroitzapenak, Manu Txaok Donostiako Zurriola hondartzan utzi zituenak, Donostiako pirate gonbidatuta eta han bildu gintuzten, milaka eta milaka gazte eta ez zain gazte. Urte batzuk igaro dira eta digitalizazioak ere beste aro batean sartu bagaitu ere. Zorionez, garai hartako irudi hauek ere behar bezala gordeak dira, naiz puntu eusen dituzue eta zertarako ekarri dizkizu egun hauek, 40 minutu eskasean agortu diren sarrerak ez badaude ere, Euskal Herrira itzultzekoa delako Manu Txau eta Muguruza komandanteak dioen bezalaxe, desagertuan, desaparecido, bueltan izango da, Euskal Herrian, uztailaren 3 izango da hori, eta batzuk izango dute bertara joateko aukera, eta beste askok ziur sare sozialetatik eta hemen kolpez kolpen ere ikusteko aukera izango dugula. Besterik ez, agur esango dizuegu, eskerrak beste behin ere, hor bestaldean izateagatik, halako pazientziarekin, eta badakizue, nahi eran aurkituko gaituzuela, 24 orduz sare sozialetan, eta bestela hementxe Hamaika Telebistan edota YouTube kanalean aurkituko gaituzula egunero, hemen kolpez kolpen antenatikat albistean. Gabon pasa, eskerrik asko, bidarte. Próxima estación, Esperanza. Próxima estación, Esperanza. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Se fuerza la máquina de noche y de día. Whoa. Hoy me levanto con razón. Hoy me levanto y si veo por ahí alguna solución. Cantándonos arriba la luna bohea. Arriba la luna bohea. Esperanza.